Gaur hemen gaurrin gaude, hemen Portugaleten Recoja sus cosas liburua aurkezten. Eta ze da liburua? Preso hoien kontakizunak eta bizipenak. Zergaitik, pairatu duten egoera salatu behar dugulako, baina ez bakarrikan zenbakiekin, burutik sartzen den razionaltasunarekin, baizik eta erraietatik. Historia hauek azaldu behar ziren. Aste honetan motxiladun umen dokumentala oso garrantzitsua izan da horretarako, bizipenak azaltzeko audiovisualean, literaturan, eta gaurkoan aurkezpen honekin estela horretan ibiltzea saiatu gara, ezta? Ni parte hartu naiz proiektu honetan eta gaurko ekitaldian pentsatzen dudalako gure historia gu geuk ez badugu kontatzen, beste batzuek kontatuko dute eta ez dute erreflejatuko gu nahi duguna kontatzeko. Azken finean guk izan gara historia horren, errelato horren protagonistak. Bobizans da lagunen bila, Bostonen, Chicagon, Saigonen, Santiagon, Barsoian, Gasteizen eta Belfasten. Ni naiz parte hartzailea liburu honetan eta zer kontatzen dugun liburuan. Kontatzen dugun parot jurisprudentziaren historia. Zer da, historia hori zer zen azken finean. Suposatzen du, pertsona bat, 16-17 urte kartzelan ondoren, eseten badiote ez dela irtengo datorren urtean edo hurrengoan, baizik eta egon beharko da, beste 8, 9 edo 10 urte gehiago. Hori da, hori zen parot jurisprudentzia. Eta beste aldetik, liburuan zera gustatu zen bereziki. Liburu horretan agertzen da Bilbao, Ezkerraldea, Eskumaldea, horiek nola izaten ziren garai hartan gure gazteak izaten ginen garaian, agertzen daean, nerbioia agertzen da espiritu propio batekin. Ziren agarra